leku ezberdinetatik, bai batzuk gara Nafarrak, beste batzuk Gipuzkoakoak, denetarik, Euskal Herri osotik, ere iparraldetik etorriak, eta gustatzen zaiguna, baten zaiguna da hori, mutildantzak, gustatzen zaizkigu. Mutildantza, bastango dantza dira, bai, jatorriz, eta guri zaletasun handia dugu, gustatzen zaigu, eta modu ludiko batean, zaletasuna delako, ez gara profesionalak ez da ere, ez halako ezer, biltzen gara, noizean behin, joaten gara dantzalietara, karrika dantzietara, eta gero egiten ditugu gure dantzak. Espontaneo modu batean sortu zen taldea, joaten ginen hori dantza plazetara, eta bukatutakoan egiten genuen gure dantzak, eta hortik aurrera ja antolatu genuen WhatsAppeko talde bat, eta ja hasi gara kedadak egiten, eta hori biltzen gara gure mutildantzak egiteko. Bereziki eta beste dantza batzuk ere. Gugea Lesoko dantza talde bat, eta saiatzen gea euskal kulturaren eta sobre todo dantzaren alde ekintzak egin. Eta gaur antolatu dugu beste taldekoekin ekitaldi bat gure herrian. Orduan plaza guztietan indugu banatu dugu taldeak eta inditugu dantza batzuk. Gaur herri kirol jaialdei jarrita zeon, eta oso polita junda, bai. Inditu iparraldeko jokuak, bai larsua bota zen, bai txinguduakin, bai trontzan, gioinde zeakin bai, fardu bota zen bai. Eta gero harriko zailak lau harriekin indu, lau harri diferentekin, oso zailo polita indu, berezia. Eta gero tipo australiano esate jauna, hau Australian asko itea, alturako askolaria. 5 metro ez, illa 6 metro zitun, gora jo da, 3 kortein ditu. Eta gero behian zila bat indu motozarrakin, eta oso polita junda. Rolariak ondira, Jose Martin Bustinza, Tubi, eta gero bestia, behan laguna, Jon Loyola, hauek iparraldeko joku egiten. Eta gero onda Gorka Etxeberria hori jokua, harria jaso zen, eta gero alturako aizkolaria onda, eta zilatea zen, motozarrakin Manolo Cañamanez, hau arroste dikua. Gaur herriarteko desafio egin dugu, Oiartzunen ingenun maiatzen 27an, da gaur Lezon egin dugu Oiartzunen kontra, eta gaur Lezo itokatu zaigu irabaztia, aurreko Oiartzunek irabazizun, da gaur rebantxa zan, da guri irabazatu bat zaigu, harri kirol desberdinak indugu, harri jasotzen, trontzan, txingan, gizaproa, lokotxak, eta gero korrika, eta bi buelta indugu, eta bi bueltak irabazitugu, eta hoxe tokatu da gaur irabaztea. Sagardo egun hau ospatzen dugu ja 23. edizioa,
eta Lezoko sagardo eguna daka berezitasun bat dala sagardo guztia Lezon egindakoa. Hemen ez dago sagardo industrialik, ez dago sagardotegia handirik, hemen da etxeetan, bajoetan, baserrietan egiten den sagardoa. Etxean egiten duten sagardo hori, Lezoko etxeetan, Lezoko baserrietan, 11 aurten datozona, bere sagardo ekartzen dute, eta hori da edaten dugun sagardoa. Gaur Euskal Jaiaguna izan dugu, goizean dantzarek ibili dira, orain desafio bat ondu hemen gazten artean Oiartzunean, eta eguna bukatzeko 6-tik 8 arte, hori da, oso bat erosi, oso merkea da, €3 eta 2 pintxo barnean, eta 11 sagardo frogatzeko aukera.